Kaixo, ni Oier naiz. Ta ni naiz Xavier. Lesakan gaude. Eta ikastolaren izena Tantirumairu da. Hamaiketako garaian astearte eta ostiraletan fruta jaten dugu. Batzutan sagarra, platano, udaria, mandarina. Batzuk itxetkan ekartzen dute eta bertzik ikastolan hartzen dugu. Ikastolan ematen diguten fruta ekologikoa da. Ekologikoa da ez duena. Botikarik, produktorik eta ongarri kimikorik ez dutena. Ez lurrak eta ez landareak eta ez frutak. Azala pototxo batera botatzen dugu. Aurrezkuntzakoak eta handiak ere azala biltzen dituzte. Sukaldariak ere azalak biltzen ditu, baina ez bakarrik frutarenak, barazkienak ere, patata, porrua, kalabaza eta gehiago. Azalak eta barazki azalak konpostaren ontzira botatzen dira. Eta gero, bi eskukada ostoidor botatzen zezkio. Astean behin, Aitorrek nahasten du honekin. Iaute batzutan, zizareak lan talan egoten ziren. Eta konposta prestegonen da, badatzea botatzeko. Atea ireki eta konpost zakarra ateratzen dugu. Konpost fin-fina lortzen dugu. Udazkenan eta udaberrian baratza prestatzen dugu. Belartxarrak entzen ditugu, lurrari buelta ematen ditugu. Eta ongarri bezala guk egindako konpost fina botako diogu. Ski
Lurra prest dagoenean zuloak egingo ditugu. Haziak eiren eta landaren lurren sartuko ditugu. Baratzeko landarei ura emanen diegu, zainduko ditugu eta jango dugu. Gaur kantatu behar dugu bertso bat. Ikastolara etorri, zaigu gaur xaloa, telebista hau baita, gu bezain xaloa. Pantailan agertzea, zer regaloa, kaixo ikusentzule, zuetzat xaloa. Tantiru mairun gaude, irrita algara, urte berezia da, aurten behar bada. Bikin batin erranez, agitz konten gara, Nafarroa horrezen, zatoz besakara. Liburuat ikuste aurre eta diskak etxera eramateko. Hau da Lesakako piztina. Badaude 5 piztina. Ta jolasten dugu uretan. Hori da skatepark. Hori da trampak. Patinetean ibitzen nire bizikletat eta tolita ibitzen dara. Aura parkea eta barire pijama txirrista eta kolonpiuk eta gazteluk. Eta baita badaude txoriek. Eta hortan eta gazteluan, listo! Lesakara etortzen bazara, beso zabal izan egonen gara. Lesakara etorri naiz nago agitz pozik, helbide honetan balda zer egitekorik. Etorria zara zu gure herrira, segin niri atzetik begira. Lesakara etortzen bazara, beso zabal izan egonen gara. Azezu bipolita zerrote dagor, azpitik ura eta gaintik ez da inor. Gainean dantza egiten da, kasu eman betzena zeroriko zera. Lesakara etortzen bazara, beso zabal izan egonen gara. Hango txirrista hoiek ze handiak diren, erraldoiak lehenago Lesakan baltziren. Mazinetekin jausten gara hortik tita, azaburua aizi hori ez duk txirrista. Lesakara etortzen bazara, beso zabal izan egonen gara. Etxe hori tomate poto bat bezala, Sultan da berri dagota guazen berehala.
Hori ez da tomatea, ikastola baizik, goizetan joaten gara, bertara pospozik. Lesakara, etortzen bazara, beso zabal izai egonen gara. Lesakara, etortzen bazara, beso zabal izai egonen gara. Orain 5. eta 6. mailakoak lesakari buruz kopla batzuk kantatuko ditugu. Plaza Zaharra hemen dago, lesakaren erdi-erdin, guantxe gara gu bertsolari, denak kioskonen gainin. Tantiru mairu ikastolan, ikasi egiten dugu, ikastola honetan guztiok, pila bat lagun ditugu. Gure ibaia bidasoak, antxe izoki pilaka, munduko herri politena da, bortziritako lesaka. Tantiru denda postuak, ta plazan animaliak, azaroaren 24an, dire lesakan feriak. Aurpegi beltza boneta, etortzen zaigu urtero, opariak doikatzakin, lasterren du daulentzero. Urtero espatzen ditugu, inauteri famatuak, zako zarrak korrika daude, gure atzetik galduak. Txurita gorriz jantzita, atentzen gara kalera, txupinazoa eta tamborra da, San Ferminaren hasiera. Lesaka Nafarroa oinez, zarrelduta aurrere, hemen urrian bilduko gara, denak euskararen alde. Bosgarren mailakoak asmakitzun batzuk prestatu ditugu 3. eta 4. mailakoentzat. Gure herriko bestako personaiak dira. Jantzia, txuri eta gorria. Gorputza zinta zetia. Makilekin egina zubia. Arin dabil. Espatantzariak! Jo nahi dute herri guztia. Baina eskapatzen zaie ia erdia. Korrika hartuta pizontzia. Hau da berriz. Burgandiak! Lodia eta zakarra. Gorputzean badauka belarra. Lehenengoak darama adarra. Hauxe da... Zako zarrak! Gaboletan eta urtero. Opariak ditugu espero. Zepak sako da ikusi ez gero? Bera da... Olentzero! Orain gure txoko kutxunak erakustera joanen gara. Hau da nire txoko kutxuna. Hor erreka dago. Eta bertan lagunekin jolasta hauniz gustatzen zait. Bidean itxaula hauniz dago. Eta udarako leku freskoa da. Hemen hurbil nire etxea dago eta unitzetan etortzen naiz onera jolastu. Batzutan bizikletan nire anaiarekin etortzen oizagitz ongi pasatzen dugu. Bizikletarekin saltoak egiten ditun etortzen naiz nire anaiarekin. Futbol zelaia da nire txoko kutxuna. Otsiraletan hemen entrenatzen dugu eta larun bat eta igandetan
partida jokatzen ditugu. Partida bukatu ondoren aldageletara joatera dutxatzen gara eta osongi pasatzen dugu. Partidoak irabaztean aldageletan ospatzen dugu eta ongi pasatzen dut. Entrenamentuetan azkeneko ordu erdian partido jokatzen ditugu, ongi pasatzen dugu. Igandetan handien partidoak ikustera etortzen gara eta beti gazta uritz animatzen dugu. Hau nere txoko kutxuna da, Arriondoa ingurua. Leku hau honit gustatzen zain nire lagunekin egoteko. Hemen gure txabola zegoen. Etxeko lanak egin ondoren skate parkera etortzen gara, patinetarekin ibiltzen gara goiti eta beti. Hor piztina dago, udan haunitzetan etortzen gara. Aldagelak eta ur beroa gehien gustatzen zaizkit. Niri liburutegia honitz gustatzen zait bideoak eta liburuak hartzen ahal dituztelako. Batzuetan itxeko lanak egitera ona etortzen naiz, liburutegira isiltasun handia egoten delako. Frontoia da nire txoko kutxuna, haunitz gustatzen zait. Frontoirara joaten ez pilotan horitzea, batzuetan partida jokatzen ditut. Asteartetan eta hortzegunetan frontoira joaten naiz pilotan jokatzera. Nik ere han entrenatzen dut, eta ikastolatik ateratzean, ikastolatik ere batzuetan gimnasiako orduan joaten gara. Ongi pasatzen du frontoian. San Fermintan goiurekin partidat jokatzen dut. Ikastolatikan ateitzean lagunakin korrika joaten ez frontonara. Eltzetako etxe tartea da nire txoko kutxuna. Batzuetan zapatillak kendu eta erreka batera sartzen garelako. Baina hango ura agitzotza dago eta horregatik bizikletarekin aritzen gara. Malda gotxi eta beti. Hor dago nire etxea eta egunero etortzen naiz onara jolasten. Batzuetan nire lagunekin parke horretara etortzen joaten naiz eta ongi pasatzen dugu. Hango pinu handi horretara goitzea gustatzen zait. Eskalatzailea izango naiz. Bueno, egunon, Amaia Laseras naiz, Tantiru Mairu ikastolako lehendakaria, gurasoen ordezkaria, beraz. Eta, bueno, hementxe gaude 2017ko Nafarroainez aurkezteko asmoz. Urriaren 15 eginen da, heldu den urtean, Lesakan bertan. Eta, bueno, kontatu nahi dizut pixka bat aurten aukeratutako ikurra eta leloa zertan diren. Hor ikusten duzuen bezala, bikin bat egin edo aukeratu dugu. Eta hor, hitz-giltzarrea bi zenbakia da. Eta hainbat arrazoi ditugu horretarako. Alde batetik, bigarren aldiz eginen da Nafarroainez Lesakan. Bigarren eraikin bat egin nahi dugu, gure premiak asetzeko. Lehenengo ikasle gaur egun dire gurasoen bigarren belaunaldia. Gure Nafarroare bitan banatua dugu. Edozein komunikaziotan, edozein harremanetan ere beti bi persona behar dire. Hortaz biri eman diogu garrantzea. Baina bik bat egiten dute, eta kasu honetan berriz Nafarroainez herri berean eginen da, bi eraikinik ikastola bakarra osatuko dute, gurasoiek eta aurren arteko hizkuntza bakarra, transmisioa euskara da, gure Nafarroare bakarra da, eta hortaz pixkoat bat eta biren jokua. Eta gero dena elkartzen baldin badugu, horra agertzen den bezala, bikin batin,
lesakako auzkuskeran horrek erran nahi du elkarlanean edo. Eta guk, auzolanaren ideiari garrantzia handia eman diogu beti Ikastola auzolanaren bidez sortu zen, eta gaur egun ere horrela funtzionatzen dugu, horrela kudeatzen dugu, Nafarroinez bera ere auzolan erraldoi bat izanen da. Eta pixkat ideia hori orduan, bikin batin, bigarrena hitz batean sartuta, bigarren erranai hori biltzen du horrek. Eta ikusten duzuen bezala, ahozko euskara bildu dugu, eta bertakoa. Eta horrekin pixka keinu egina izan diegu euskara transmititu zuten atatzi eta matxiei, eurek alfabetatu gabeak ziren, eta horrela transmititu zuten. Eta bertzalde gaur den egunin ere, gaztik sare sozialetan, WhatsAppetan eta horrelako laburdurak erabiltzen dituzte. Orduan pixka bat, bi belaunaldien arteko zubi esaldi gizakoa hartu dugu bikin batin. Eta gero bertzalde batetik ere ikurra, hemen erakutsi nahi dizuet, pixko bat, hemen gainean nahiko landua dago. Gure ikastolako patioan, badugu intxaurrondo handi bat, hasiera-hasieratik handagona, eta ikasleentzat beti erranai berezia izan duena, eta izan du da bi belaunaldi horien lekukoa, eta babeslea, eta pixkat horreri omenaldia egina bi osto hartu ditugu, eta ikusten den bezala hor, hemen erdilin, iten dute bikin batin berriz ere, pixkat badute hori dalkarren artean eremu komun bat, auzolana, lehenago aipatu dugun bezala, eta pixkat ideia hori ere biltzen du. Eta, hemen adibidez kolore, ikusten dugu berdia eta marroia, baina logo hori da. Logo basikoa litzateke berdean, baina, hemen ikusten den bezala, gero garatuz joanen gara, ostoak urte sasoitan egiten duten bezala, kolorez aldatu eta horrekin jokatuko dugu, eta gero ere testurakin, intxaurrondoaren ostoaren testurarekin batzutan izanen da lisoa, bertze batzutan sartuko du zera hori, eta, pixkat, bai leloa bai ikurran, bildu nahi izan dugu, 2017ko Nafarroinezerako dugun helburua euskararekikoa, herriarekikoa, auzolana, biba, denak elkarrekin pixkat hortik doai asuntoa. Eta, hemen dendan espero zaituztegu, eta dudari gabe urriaren 15 animatu zaitezte lesakara tortzera eta gune ederra pasatzera gurekin. Eskerrik asko. Egunon, Aitor Irazoki naiz, ikastolako Nafarroinezeko zuzendaria, eta, ikusi duzen bezala, hortengoan urteagitz berexia bizitzen ari gara, bigarren aldiz, lesakan Nafarroineza antolatzea tokatuko zaigulako. Antzingoa 1988an ospatu genuen, 1974an ikastola sortu ondotik, eta horixe, legeztapena 1981an lortu genuen ere, eta eraikina egokitu genuen arren, pixko bat gaur egungo beharrak ez ditu asetzen, eta bigarren eraikin baten beharra sumatu dugu. Oraingo eraikinak ez ditu zabalkuntzarik ez duenez onartzen, bigarren eraikina eginen dugu. Beharrak zein dira? Gaur egun, jangela txikia gelditu zaigu, garai batean 7 ikaslerentzako sortu zena, gaur egun 60 ikasle gutxi hartu behar ditu, bertzetik, ikasgai haunitz bikoiztu egiten ditugu, batzutan bortz eta 6 ikasleak elkarrekin ditugu, bertze batzutan adibidez, banandu egiten ditugu, eta ez dugu gela nahikorik izaten, premia bereziak dituzten ikasleentzako ere ez dugu gela berezirik, eta ez da egokirik ere, eta, orduan ideia zein da, bigarren eraikin bat egin, eta bertan, haurrezkuntzako etapa guzia bertara pasatzea, jangela berri bat egitea, eta baita ere, psikomorrizitate gela bat ere egitea. Horrekin lortuko genuen izanen zen, gaur egungo eraikinean, aipatu ditugun gabezioek denak, pixka bat estaltzea, eta nahi adina gela izatea, ikasgai ezberdinak emateko, zuzendaritza gela egoki bat ere antolatu ahal izatea, laguntza orduak eta eskaintzeko ere gela egokiak izatea, eta garai batean ere laborategia zena eta gaur egun informatika gela bezala duguna, bertan egin ahal izatea. Eta horixe da, guantxe prestaketetan buru belarri gabiltza, ilusioz, eta hau da, denen artean antzinera deitzeko gogoz.
Kaixo, egunon, hemen Lesakako Nafarro Oinezetikan, ni Ruth naiz, material batzordeko kidea, eta pixkot esplikatu nahi nizuen zer egin dugun aurten eta non dugun denda. Denda Lesakako Bikiria kalean dago, eta ordutegia ostiraletan goizeko arratsaldetan irekitzen dugu, eta larun batetan goizez eta arratsaldez. Badire egun berexiak ere tarteka irekitzen duguna, baina guzti hori denborarekin abisatzen dugu, zuek bertara etortzeko. Esplikatu nahi dizuet pixko bat zertan oinarritzen den aurtengo gure arropa. Beti bezala, oinez arropan izaten dugu kirola arropa honitz, mendira joateko arropa honitz, baina aurten sartu nahi izan dugu ere arropa berexia. Neskentzako soinekoak, aurrentzako ekarriko dugu futbol eta pilotarako arropa, astoreko arropa sartuko dugu ere, hori orain iritsiko zaigu, oraindikan ez dago dendan. Ikusten duzuen bezala, koloretan ere ez gara gehiegi ausartu, nahi dugulako aurtengo oinezaren kolorea ongi sartzea. Hasteko gure kolorea hau da, mint kolorea. Orduan, arropa asko dago kolore horrekin. Aurren arropan beti bezala ere sartu dugu arroxa, urdinak, jokatu dugu kolore horietan. Eta ja, gizonezko arropan eta emakumezko arropan, hor baiz kokatu gara bakarrik kolore hauetan eta kolore neutroetan. Aurrerago ere pentsatuko dugu kolore gehiago sartzea udaberri aldera eta uda aldera. Nahi baldin baduzu pixko bat erakutsiko dizuet daukagun arropa. Hemen daukagu aurren arropa. Sudadera, kurtero bezala, hau Nafarroa oinezen klasiko bat da, sudadera, kaputxarekin, mutilana, neskanak, galtzak ere ekarri ditugu, beltzak, grisak, basikoak, eta hemen dauzkagu nesken soinekoak. Pila bat gustatzen zaie, lehinak hartzea, grisan, berdean, arroxan, urdin iluna, logoa hemen daukate, eta gero hemen daukagu mutila arropa eta nesken arropa basikoa. Kamiseta basikoak, baina berezitasuna da, daukaten berezitasuna tejidoa da oso goxoa, aldatu dugu, aurten tejido hau berria da, eta pixkat itxekiak gelditzen dire, eta jendea gustora. Hau ere sudadera bat, mutilentzat, eta hau ja mutilentzako. Eta hemen ja sartzen gara arropa basikoan ere bai. Urtero egoten diren, hau urtero egongo da. Osea, urte guztian zehar egongo da, hau arropa basiko bat da. Txurian, arroxan ere badago, neskentzat. Eta mutilentzat, bertze logo batekin, aurren logoa, zozoaken logoa, ez dakit ikusten den ongi, zozoak beleari purbeltz. Hau pixkot jokoa egin diogu, Nafarro oinezko logoari, aurten. Eta berdean, hemen igual hobekigo ikusten da. Hor dugu ere bikin batin, gure aurtengo logoa. Eta han, erakutsiko dizuet orain, gizonezkoen arropa. Erran dizuedan bezala, sartu dugu pila bat, mint kolorea, eta basikoak. Basikoak uste dugu negurako erraxak direlako, mundu guziri gustatzen zaizkio, grisak, grisargiak, beltzak, kombinatuak mintarekin, eta kolore urdinare bai pixka sartu dugu. Hau ere da basikoa, hau urte guztian zehar izanen da, hau algodoi organikoa da, hau desberdina da. Hau bai da gure logoa, hor badugu esaera bat ere, intxaurrondoari buruz, eta hau urte guztian zehar izanen da. Gizonezkoan ere, aurrerago ekarriko ditugu mendi arropak, galtzak, hori orain ere iritsiko da, mendik pixkat aurrerago iritsiko da. Eta hemen emakumena. Emakumean ere moda pixka bat sartu dugu. Basikoa izan ezik, sartu ditugu arropa desberdinak. Pixkat zabalagoak, gaur egun eramiten den estiloa, ez? Pixkat desberdina. Eta oraingoz, ez genekien ze harrera izango zuen, eta kriston arrakasta izan du arropa desberdina honek. Osa, agiz konten gaude. Eta gero, mertxandizina, hor ere pixkat hasten hasi gara, aterkiak, poltsak, gauza honitzia bukatu zaizkigu eta berriro ekarri beharko ditugu. Kantinplorak, bolsoak,
Bueno, lagunak, hau izan da dena Nafarroinez dendatikan, eta hemen espero zaituzte gudenei, gustura salduko dizuegu. Lesakako dendan, Nafarroinez eta gora bikin batin. Abrí esta tienda en 1927. Aquí vendemos comodidad, historiak, loreak, gazta, futuro, cosas. Tenemos de todo. Tú, ven cuando quieras. Estamos aquí al lado. Denda txikia, persona handiak. Pequeño comercio, grandes personas. Laktu yogurta. Astindu eta edan. Orain ere, laktu jogurta gaingabetua, 100%! Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo.